Txirritazaleak egunon sarako herrian gaude, nun errekontratuko dugun izar bat, hau da, Patxigarat. 2003an, Starrak emankizun famatuan, ezagun izan zen. Orduz geroztik bere bidea egindu. Kantari gisa, antzesle gisa, komposatore gisa eta idazle gisa. Besteak beste, Luan eta rock voisinentzat komposaketak egiten ditu. Eta aurten, 2021an, disko berri bat ateratzen du. Marraztu nuen parean bere bisaia neri begira, baina euria erori da beti bezala desagertu da. Zenbat oiu, alin, itzul dadin, zenbat malko, asko, nik ezin dut atsegin, sekatu nuen. Egunero, han edo hemen, gehiago eta gehiago, oroitzapena, ondartzan, itxaropena, itxasoan, zenbat oiu, alin, itzul dadin, zenbat malko, asko, nik ezin dut atsegin, zenbat oiu, alin, itzul dadin, zenbat malko, asko, nik ezin dut atsegin. Patxi, benetan, haupa, mil esker. Mil esker zuri. Ze oparia eskaintzen diozun gure txirritari, disko honen eta kantu batzu eskainirik, hemen Luna Negran, Baionan, eskertzen ditut bide batez, hemengo lagunak. Aktualitatea baituzu, 2021ko udauntan, opus berri bat atera duzu, Patxi eskoraz, Patxi onbazk deitzen dena, ze pasatu zaizu burutik, jantzez, kantuak euskaratu dituzu? Bai, aspalditik nahi nuen euskaraz kantu egin, aspalditik duela. 10 urte ari nintzen pentsatzen disko bati, eta jadanik kantatu nuen pixkat euskaraz lehen diskoetan, eta konfinamendu garaio honetan, joan den urtean, ari nintzen lan egiten, idazten, pixkat pentsatzen zer egingo nuen nire kantuekin, eta Christoph kantaria hildelarik, hor hasi nintzen euskaraz bere kantuak kantatzen, eta hori izan dut ideia egiteko disko hori, kantu horiekin. Kantariak, zinez, frantzes abestigintza markatu duten artistak badira, belaunaldi guzietakoak, nasketa hori nahi egin izan nahi duzu? Gazteak, zaharrak, hilak ere bai, neskak, mutilak denetatik. Haiekin nik ikasi dut kantuak idazten, txipian itzelarik, eta kantatzen ere bai, Alain Souchonekin, edo Gainsbourgekin, edo Brelekin adibidez. Eta gero Rafael, Benjamin Biolay, haiek bilekatu dira nire erakasle egiazkoak kantuak idazteko. Eta badira ere bai oraingo kantalariak, Clara Luciani edo Luan. Eta horra nahi nuen egin nasketa bat, maite ditudan kantu guztiak aintzinean emateko. Eta orduan, eskeratu egin dituzu, baina ez da ene aburuz, Hala sentitu ditut zure poemak, zure tekstuak, zentat zureak dira ere bai. Beraz, behar zen pixkat pentsatu eta poesia atxiki, beraz idazteko, etzen beti aski erresa, baina ari nintzen beti sekatzen poesia hori, eta beraz nire hitzak eta nire poesia beraz kantu horietan eman.
Besteak beste, Gainsbourgek egin, frantsesez ganen dut, je suis venu te dire que je m'en vais, kantu honek baditu referente frantses kulturarekiko, Verlaine aipatzen da, zuk hori guztian zure eginda, euskal munduan, euskal unibertsoan kokatu duzu. Bai, hartu dut Mikel Laboen kantu bat, beraz, Mikel Lauak dion bezala, txoria txori, beraz, gure Verlaina da pixkat. Eta hori garrantzitsua zen niretzat, Euskal Herrian kokatzea gauzak, gauza berdina egoaldea kantuarekin, Nino Ferrerek aipatzen du bere egoaldea, Italia, eta beraz nik nahi nuen aipatu hemengo egoaldea, Euskal Herria. Zure kasik sortegitik gertu den mendi aratago berehala. Sarangira, bai. Zure egoa. Sarako etxeak, etxe xuriak aipatzen ditut, bai. Elizanburu izan dut ere pixka bat gogoan. Hori espres egin dut, aipatzeko ere bai bere kantua. Oroitzen naiz, etxe xuri bat bazen, mendietan, iruleio ta ate bat zabalik, aintzinean. Hegoaldean, Euskal Herrian, haize epelan, hemen inaiz bizi, orain eta beti. Zenbat aldiz itxasotik joan gira, mundu guzira, baina beti etxera itzuli gira, ametxetan. Hegoaldean, Euskal Herrian, haize epelan, hemen inaiz bizi, orain eta beti, orain eta beti. Egun batez, iduzkitik itzalera, pasako naiz, dena ilun eta dena hotza baina, nere bihotzaz. Hegoaldean, Euskal Herrian, haize epelan, hemen inaiz bizi, orain eta beti, orain eta beti. Zinez irakurri dituzten kritika orok, gehienak bederen, biziki ongi hartzen dute zure proposamena eta euskera, baina ez dute hartzen hola bigarren kategoriako hizkuntza baliz bezala, ez sorpresa, euskararen poesia, poetika ere ohartu dira. Eta soinua ere bai, euskararen musikaltasuna, zabada egiazki euskaraz kantatzen dugularik, gauz bat aski erresa eta goxoa. Eta askotan erraten dut ere bai euskara dela kantuz pasatzen den hizkuntza bat. Eta betidanik kantatzen dugu, eta betidanik poesiak edo kontuak euskaraz kantatuz zabaltzen ditugu eta pasatzen ditugu. Beraz, hortako euskara kantatzeko egina da. Parioa irabazia. Bai, aski erresa zen.
mal, t'es dedans. Et tu sais, si l'on vit. Je fais pas de chansons engagées, j'essaie simplement de défendre ma culture, de défendre le Pays Basque. J'ai envie de voir une France, une Europe et un monde où les différences se mélangent et les différences sont acceptées. C'est important de construire avec les autres, avec les différences. Et ça, j'essaie de le défendre à ma façon. On peut toujours pleurer, ça ne changera rien. Euskal Seme, mendialde, zure Seme. Euskal Seme, itxasalde, zure Seme, zure Seme. On peut toujours rêver, on peut toujours pleurer, ça ne changera rien. Tout va si bien, on peut toujours rêver. Luk, mil esker berriz ere, aterpetua izan baikira eta Luna Negra delakoan. Bertan hasi zen, ere bai, gure artista 2007an hemen kontzertu bat eman zuen. Hau da, Luna Negraren filosofia? Oui, tout à fait, Ayande. La Luna Negra est une salle d'émergence, principalement. Donc, c'est une salle qui accueille des jeunes artistes, comme elle a pu accueillir Pachi, effectivement, en 2006 et 2007, plusieurs fois, au début où il était peut-être un peu moins connu que maintenant. Et on continue à faire ce genre de choses avec d'autres artistes comme Pauline et Juliette, comme Sarah, Tara et Sélénite, etc. Tous des jeunes artistes locaux principalement qu'on aime accueillir et accompagner autant qu'on peut le faire. Et ce qui est magique, en fait, c'est le fait que des artistes comme ça reviennent après plusieurs années. Ici, Paty, ça fait 14 ans. C'est très agréable de pouvoir les revoir et voir le parcours qu'ils ont pu accomplir. Et on aime les suivre. Hau karrika beraz. Patxi, zure jolas tokia? Herriko plaza bai. Hemen bizi nintzen, beraz, farmaziaren gainean hor, bigarrenean. Bai, zenta lehenean baita Herriko etxea, bai, eta hor bizi ginen, nire arrebarekin eta familiarekin. Eta hemen jolasten plazan, pilotarekin eta lagunekin. Eta itatalmek begiratzen. Zain zen? Bai, beti zain zen, bai, horra. Plazara goazeraz? Goazen. Tortzen ginen, kastola eta gero, jokatzeko hemen, lagunekin. Palaz? Edo eskuska ere bai? Eskuz eta palaz, bai. Bai. Txikia ginelarik eskuz, eta gero handiago palaz. Ados. Eta hemen ikasi ditut lehen hitzak, eta lehen hitzak euskaraz ziren. Eta ikastolan ginen hemen nire arrebarekin eta lagunekin. Eta horra, berroi urte geroago, egiten du disko hori euskaraz, kantu ezagunekin. Eta zer da beraz zuretzat? Sara, eskualegia, euskara, oai paisen bizizarela, tartean ere bai hemen noske Euskal Herrian, baina atxikimendu hori beti baduzu. Bai duela 20 urte bizi naizela Parisen, Paris eta Euskal Herriaren artean, eta beraz Sara gelditzen da nire sorlekua eta hemen bizitut nire 15 edo 18 lehen urteak, beraz oroitzapen handiak atxikitzen ditut hemen. Eta behar dituzu bi portu haiek Parise, maite duzuna, eta noski eskualegia bien artean zure bihotza erdibititzen da. Ez, nahiago dut Euskal Herria egiazki, baina oreka atxemateko biak behar ditut. Parisen lan egiten dut, Parisen idazten ditut nire kantuak, eta ana egiten dut antzerkia eta nire diskoak. Baina hemen oreka eta arnasa atxematen dut Euskal Herrian, eta nire erroak hemen dira, beraz nire bihotza hemen gelditzen da beti. Mendian, lar artean, aurkitzen da loretxo bat. Aurrean, umetxo bat, loretxoari begira. Loreak esan nahi dio, umetxo askanazazu.
Jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorean ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Umetxoak ikusirik, lorean ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan emango baitu ugari bere fruitua. Patxi, 2003an Xaratik Starrakerat jautzi handi bat egiten duzu, jauzi hori zer gaitik, zer bultzatu zintun parte hartzerat emankizun untan? Ez dakitxo bera, gaztean nintzen, nahi nuen Parisera joan, nahi nuen musika egin eta nahi nuen biziz aldatu pixkat. Eta hortan parte hartu nuen eta ongi pasatzen niretzat, ongi. Kantari ezagunekin kantatu nuen, eta lagun batzu egin dituen ere bai, eta ikasi nuen nire lan berria. Badugu xantza bat, eta beraz gero guri lan egitea eta idaztea eta kantatzea bizia betetzeko. Eta gero zuretzako konposatu duzu, baina baita ere bertze artisten dako. Orduan, aldatzen da zinez beste norbait zirazu idazten duzularik bertze artisten dako? Bai, ez da berdina, ez da bestentzat idazten duzularik, bere baitan sartu behar zira, bere buruan eta bere pentsamenetan, eta hori ez da erresa, baina joko bat bezala da, niretzat hori. Hori asko maite dut bestentzat idaztea, zenta egiazki ez berdina da, ez da nik idazten dudalarik ezagutzen naiz, beraz badakit nor naizen, besteak ez ditut ezagutzen, beraz ulertu behar ditut, ulertu eta gero haien baitan txartu. L'invité des 5 dernières minutes, c'est Louane. Bonjour, merci vraiment d'être avec nous. On est ravis de vous recevoir. Comment vous l'avez réalisé cet album? Je me trompe pas, il y a beaucoup d'amis autour de vous. Avec Patchy et Dan, c'était quelque chose d'assez spécial. Dan, déjà, il a réalisé tout l'album. Et Patchy, il a écrit vraiment beaucoup de choses sur l'album. Et ce qui m'a toujours étonné, c'est que Patchy, il a ce don de savoir ce dont les gens ont besoin. Ouais. C'est-à-dire que Patchy, c'est la seule personne que je connaisse vraiment, qui arrive à parler de moi ou à parler pour moi à ma place. Eta ibiltzen da, zeren eta oker ez banago, Luanek egin disko batean 1.200.000 ale saldu ditu, hok bazin nolaz ez ere bai, ongi da ere bai. Bai, arrakasta handi bat izan zuen bere lehen diskoarekin, eta idatzin nituen nik kantu asko hortan, egun bat, jour 1, eta beraz disko honetan ere, beraz hartu dut eta itzulpena egin dut, nire kantuarena, eta hori zen ere bai joko bat pixkat hori egitea. Eta oker ez banago ere bai, humorez, diozunez, ea noizbait ere zuretzako alako hit bat idaziko duzula. Espero dut. Idazten ditut, disko berri bat aterako da heldu den urtean, eta agian baden han hit berri bat. Ez du dudarik, suerte. Esker. Patxi, maiz aipatzen duzu Aitatxi izena, Aitatxi antifrankista. Hortik datorkizu engaiatzeko gura hori, inbeia eta behar hori? Nire Aitatxi, nire amaren aldetik Aitatxia, etorri zen Ipar Euskal Herrira,
Eta handik iesi zuen beraz frankismoa, gerla galdua izan zelarik. Nik gordetu dut bai intentzio bat hori ere bai nire bizian defenditzeko beti. Horregaitikan, engaiamenduak badituzu, giza eskubideen alde, homofobia larrialdia dela eta 70 antzesle, kazetari, kantariekin asmatu duzu de l'amour, deitu maitasunik edo amodiorik deitu kantua beharrezkoa zen. Lagun batzuek galdetu zidaten kantu bat idaztea, eta beraz idatzi dut, eta gero deitu ditugu ezagutzen genituen jende guztiak ezagunenak, eta beraz egin dugu hori, kantu hori, dirua atxemateko, aurkitzeko eta laguntzeko pertsona horiek Frantzian Txetxenian zirelako, eta beraz Txetxenia iesteko eta Frantziara etortzeko, eta hemen bizi berri bat eta hobeto bat ukaiteko. Baita ere tartean kantu bat ere, biziki edera, himno feministotzat jotzen dena. Bai, hori da. Hori da, kantatzen duzuna. Clara Lucianarin La Grenade, Estanda. Estanda, hori da. Kantu hori, oso engaiatua, feminismoa, eta maitut asko Clara Luciani eta bere kantuak, eta bere ahotsa, eta bere idazteko manera ere bai. Aizu, ze nahi duzu, begira emazte, azkar bat, zatoz, irizu ailean, ikasiko dizut, koskatu zoiukan, kontuz, bularran ez tandan, bularran ez kexa, bularran ez tandan. Kontuz, bularran ez tandan, bularran ez kexa, bularran ez tandan. Aizu, ze uste duzu, abere bat naiz, Madonaz morroztua. Aizu, min hartzen alduzu, zauritzen altzaitut, gauotza heldu baita. Kontuz, bularran ez tandan, bularran ez kexa, bularran ez tandan. Kontuz, bularran ez tandan, bularran ez kexa, bularran ez tandan. Aizu, ze iruditzen zaizu, zu bezain jale naiz, zu bezain bizirik. Baldakizu, bular azpian, suminalo dela, zuk jakin gaberik. Kontuz, bularran ez tandan. Eta aipatzen duzun album hori izanen da ere folk, zera pop, folk edo argunt kanbiatu nahi duzu? Ez da izango folk. Izango da nire lehen eta bigarren diskoen pixkat nasketa bat. Gaurko musika, gaurko bateriak, baina ere bai gitarrak eta pianoak eta pixkat nasketa. Bai. Ni egunero, hemen naizelarik egunero, jausten naiz hortik, eta banoa ibiltzera, hemen bazterran, eta bere itzuli guztia egiten dut, eta hor pentsatzen, eta idazten, eta horra, kantuak pixkat asmatzen, eta beraz, hemen idatzi dut disko berri bat, deitzen dena Biarritz, beraz, frantsesez izango da diskoa, eta aipatzen du beraz Euskal Herria, hiria, eta horra, laizter aterako da hori heldu den urtean.
Ba, benetan eskertzen zaitut, Ba, bide esker zuri. Patxi, aize hon, gaur baitugu, ibilbide oparo bat opa dizut. Horrela, amaitzen da gaurko behintzat gure saioa, laster bat eginen dugulakoan nago, anartean ongi bizi eta ez ahantz, eluden igandean kontaraz izanen dela gure lagun kaskoinekin. Izan untxa, jo!